Krisalis Euskal Herriak ibilbide luzea hasi egin du. Izan ere, orain nahi zen da bere izena, baina ez da bere aldaketa bakarra izan, edo izango. Horri buruz jakingo dugu gaurkoan Edurne Kotxen eskutik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ta ongi etorri. Ni esker. Orduan, konta iguzu, izen berria, irudi berria, ze gehiago? Bueno, berez, bai estrenatzen dugula izen berria, baina talde berdina gara, jende berdina gara, familia berdina gara. Nolabait bagenuen batetik gure izen propioa izateko olako behar bat, ez? Duela 4 urte sortu ginenean Krisalis Euskal Herria bezala 8 familia ginelako, eta orduan bai behar genuela estatu mailako beste elkarteekin, ez? Nolabaiteko babesa eta elkarlan bat, baina, karo, 4 urte hauetan lan asko egin dugu, nik esango nuke gainera oso ondo lan egin dugula, eta 8 familia horietatik 100 familiara pasatu gara, lan horren ondorio zuzena izan da hori. Eta, bueno, batetik esan dizudana, ez? Nolabait gure izaera edo... Helburuak, bai. Bueno, gure izaera aipatuko zuen edo, nola esango nuke, behar genuen izen, sentitu genuen izen bat, izaera propio bat zuen izena jarri. Eta gerora ere funtzionamendu aldetik eta eraginkortasunaren aldetik gu betik lan egiten dugu bertako administrazioekin zuzenean eta haiei begira, bai Nafarroakoekin eta bai EAEkoarekin. Eta zentzua zuen eta uste genuen horrela hobeki lan genuela, ez? Bertatik eta bertakoentzat soilik lan egiten. Horrek ez du esan nahi, eskua luzatzen ez diegula gainontzeko estatu maila lan egiten duten elkarteei edo mundu maila lan egiten duten elkarteei. Baina nahi izan dugu bildu gure artean eta zentratu gurean, eta volumena oso handia dalako, orain daukagun lan volumena oso handia dalako, eta horregatik izen aldaketa hori, ez? Estatuko elkartetik aldendu edo independizatu egin zarete, bide berri bat hasteko, baina hori, esan bezala, azkenean hemen berezitasunak dituelako administrazioak eta bai. Azkenean lanean hemengoekin, bertako administrazioekin zaude egunerokoan, ez? Eta bai, behar genuen, eta gero ere familiei arreta gertuago bat emateko ere, horrek ere animatu gintuen gurera ekartzea, ez? Eta gure elkarte propioa sortzea. Eta irudi berriaren aurkezpena egiteko, Donostia aukeratu zenuten, Donostian sortu egin zelako, azaldu iguzuzuk. Bueno, etzan ere horrela izan, tanteatu genuen Iruñan egin Bilbon edo Donostin, hor Gasteiz eta iparralde ere hortxe daude, ez? Baina bazkide edo lagun edo famili gehiago dituzten herrialdeak, ez? Kontutan hartzen ditugu horretarako. Eta azkenean, egoki ikusi genuen Donostia, ja berez, haiek eskua luzatu zigutelako eta oso errez jarri zizkigutelako gauzak. Antzoki zaharra berela esan ziguten erabili genezakela, horrelako aurkezpen bat egiteko. Eta, genuen zalantzan jarri izan genuen, Donostin egingo dugu Alo Grande, izan dira 1000 bete oso intentxo, eta emaitza izan da izugarria, oso emozionatuta gaude. Bertan ikustea, antzokia bete-betea, hainbeste lagun, hainbeste famili, hainbeste babes, maitasun, han malkotan egonetzena, eusten egon zen eta gero etxean ingozun, baina seguratzen dizutan malkoak denek bota genitula, politikoak eta agintariak barne, oso ekitaldi onkigarria izan zen, bai. Eta ongi pasatzeko denbora izan zen, ez? Baita ere, bai, baita ere, denetatik pixkat izan zen, bai. Eta hor, webgune berria ere aurkeztu egin zenuten, pentsatzen dut 4 urteetako ebaluaketa edo... Bai, lehenik eta behin, aditzen eman genion gizarteari eta bertakoei lehenik eta behin gure izen berria zein zen, sekretua zalako
nolabait gorde egin dugu ekitaldi horretan aurkezteko. Izen berria ez dugu aipatu orain arte, Naizen da, ez? Bueno, gure artean erabaki genduenean egan egitea eta krisalida horretatik ateratzea, ez? Bereiztea eta egan egitea gu elkarte berri bezala, bueno, ireki izan prozesu bat, non bai gure arteko familiek eta lagunek eta bai izen berrien proposamenak luzatzen zizkiguten. Baina oso garbi hasieratik ikusi genduen, Naizen izenak oso ondo adierazten zuela gure aurrek esaten digutena, egunero. Naizena izan naiteke, ez? Eta naizena naiz. Zuei esker, zuei begiradari esker, ez? Bueno, opari polita hau Ekaitz-Goikoetxeak egin digu. Ekaitz-Goikoetxea poetak, bertsolaia gure oso lagun maitatua, naparra da baita ere, eta bueno, oso eskertua gaude. Bete-betean esan bezala, bete-betean emandulako, eta oso garbi izan genuen 20 proposamen horietatik Naizen zijoala, ez zegoelako bestelakorik. Gero baita ere nahi izan diogu eman kolore gama guztiaren, kolore guztiak sartu nahi izan ditugu gure logoan, eta i-puntuak, bizializatzen dugu beti ere leherketa, ez postasunaren eta askatuzenaren leherketa bat balitz bezala, ez? Orduan, kolore guztiak danak ditugu, norberak bere baitan denak ditugu, ez? Eta bizitzan zehar, modu batea edo bestera, momentu jakin batean posizionatzen zera kolore batetan edo bestean, eta nahi izan dugu aniztasuna, kolore eta pozako estanda horren bitartez adierazi. Polita. Bai. Bueno, esan duzu nahiko egun hunkigarria izan zela. Bai. Hor ere familiek kirol munduko profesionalekin eta ikuskizunen, bueno, profesionalekin eta bar egindako espota ere aurkeztu egin zenuten. Bai, hori da, lehen ez dizut esan. Izena aurkezteaz gain, 2008an ekitaldia prestatu ahala jo dugu aurpegi ezaguneak eta esanguratsuak diren pertsonaietara laguntza eske eta proposamena luzatzen gurekin spot hori egin nahiko luketen edo galdetzen. Eta izugarria izan da, hasieratik baiezko borobila eman digute, eta denak izan dira opariak, denak. Bai Arginano, Etxenike, Pasaban, parte hartzea, Indurain batek esatea baiez baita ere, unkitu gintuen asko, oso gertukoa zegulako Naparroi. Dena, Ekaitzen izenarena, webune berria estrenatu dugu, naizen.eus, guztiz berritua, eta oso polita, eta altxor bat da. Familien testigantzekin osaturik, teoria sexologikoak, baliabideak eskoletarako, gurasoendako, izugarri polita garatu da, eta hori ere Arista Publizitate Agentziak eginda, musutruk, eta gure realitatea ikustarazteko nahiarekin. Gaude, oraindik sinistu ezenik lurreratze lanetan. Esan bezala, sortu zenetik 2015ean 8 familia zineten, orain egun baino gehiago, ez da? Bai. Eta, hala ere oraindik badago ibilbide luzea aurrean, ez? Baina lana hor dago, horren emaitza beste eguneko ekitaldia izan zen, ez? Bai, 4 urte hauetan esan dizut, sekulako lan egin dugu, zentratu gara gainera familia berri horiei harrera egoki bat egiten, eta gero instituzionalki atea jotzen eta gure seme-alaben eskubideen alde lan egiten. Bi esparru horiek hartuta sekulakoa izan da. Gero ere zuek komunikabideek izugarri lagundu diguzue, hau ikustarazten, errealitatea hau ikustarazten, horrek ere etxeetara, mezu hori bidaltzerakoan etxeetan ulertzen ez zutena ulertzen dute momentu horretan, ni bizitzen ari naizena, etxean izan daiteke, ez? Eta aukera hori baldin badago, erresagoa da, ez? Familiak eta gerturatzea. Eta, esan bezala, hori da
bizibilizatu ahala, gero ikusgarriagoa izatea ahala, gero eta famili gehiago ateratzen dira, ez? Realitate hau ikuste zina ezalako, realitate hau pentsa ez zina ezalako. Orduan, hau bizi izan duguna hasieran etxetik jakin gabe horrelako elkarte badagola eta horrelako errealitate badagola, badakizu zerbait gaizkiri joala ume horrekin, baina ez dakizu zer den. Orduan lan hori oso garrantzitsua da. Ikustaraztena eta informazioa zabaltzearena, ez? Bai, eta hori batez ere familiei babesa eskintzea eta seme-alaben eskubideen errespetatzea, ez, horren alde egitea. Bai. Baina, eta ez da izan gauza bakarra eta informazioa edatzearena baizik eta ere profesionalei aholkularitza lanak eskaini egiten diezue. Baita ere, bai, dalako gai bat inoiz mahai gainean jarri ez dena eta profesional askok ez dakite ere nondik heldu, ez? Irakasle etikan hasita, pediatek ere ez dakite nola erantzun, ez? Famili bat horrelako haur batekin joaten zaionean, orduan hortan ere formakuntza saiotan hori da 3. esparrua eta ez dakoa garrantzi gutxiago, ez? Hortan ere lan handia egin dugu eta egin beharra dago oraindik. Badagolako sektore handi bat gizarte honetan tamalez, oraindik honen berri ez duena edo ez duena begi honez ikusten edo bere prejuizioek edo bere aurreritziek onartzen uzten ez diotelako edo dana dalagatik lanean jarraitu beharra dago. Oraindik ume asko dagolako zoriontsu ez direnak, onartuak izaten ez direlako. Kanpainak ere martxan jarri egin dituzue, adibidez marketingenak hor dago mundu osoan ibili egin zen edo oihartzuna behintzat sortu egin zuena. Bai. Eta oraindik esan bezala asko dago egiteke eta proiektu berriak martxan jarriko dituzue, ez? Pentsatzen dut. Bai, proiektu jada martxan ditugun proiektuei jarraikortasuna emango diegu, orain indar gehiagorekin famili gehiago garelako, baliabide gehiago ditugulako eta zentratuago gaudelako hemen gurean, ez? Hori ahalbideratu du Krisalisetik banatzeak, ez? Honein zait, baina... Bai, proiektu berriak martxan jarri. Gure lehentasuna, oraintxe, momentu honetan, EAen benetan politika eraginkor bat eta lege bat ateratzearen borrokan gaude orain. Aurkeztu genuen legebiltzarrean lege borradore bat, eta horren zain gaude eta horren onarpenaren zain gaude. Oraindik ere EAen gure ume, gure aurrek eta gazteek psikiatriatik pasatu behar dutelako eta tratatzen dituztelako enfermedade mental bat izango balute bezala. Hori iaz Nafarroan jada lortu genuen eta aintzindaria da Nafarroa horretan, baina oraindik EAen hori hor dugu. Eta gero badugu ere beste helburu oso garrantzitsu bat eta da oraintxe nerabezaroan pausua ematen ari diren gazte horiek motxila handia dakarte, txikitatikan ez dute kapazitatea izan ikusteko, jakiteko zer zuten, edo etxean ezeztatuak izan dira, edo ez dute ulertu errealitatea orain arte ez dalako mahaigainean egon, orduan sekulako motxilakin datoz, eta arazo askokin datoz, asko, beste batzu ez. Baina asko bai, eta horiekin indarrean jarri dugu proiektu bat, elkarrekin formazioa, elkar ezagutzeko txangoak, topaguneak, horiekin lanean jarri gara, behar dutelako babesa handia. Bai, azkenean, esan bezala 2015an sortutako elkartea izan da Euskal Herria mailan, eta beharrezkoa zen zerbait. Orain beste azkenean helburuak berdinak izaten dira, baina hemengo errealitatea egokituz, eta esan duzun moduan, nahi zen puntu eusen, hor baliabideak eta abar aurkitu ditzazkegu, ez? Bai, denetatik, didaktikoak, gurasoentzako, familientzako, irakasleentzako, medikoentzako, guztientzako denetatik dago. Ipuinak, liburuak, testigantzak.
teoria sakonagoa, sexologia ikuspuntutik, ikerketak denetatik dago, bai. Eta zuen parte izan nahi duen familia batek zer egin beharko luke? Guren parte, lehenik gure parte izan aurretik gargi izan beharko luke, zer duen etxean, bere aurrak ze behar ditun. Orduan guk beti esaten dugu, zalantzarekin gure gana jotzen duten familiei esaten diegu tentu zentzuteko, lasai, presari gabe, aukera maigainan jartzeko, baina bultzatu gabe, inoiz bultzatu gabe, beti gu pausu bat atzetik, eskua luzatzen, informazioa ematen aurrari, eta entzuteko zer dion aurrak, nola dagoen, ongi dagoen, ez dagoen ongi, eta behaketa horren ostean, pausuz pausu, elkartera etorri, informazio gehiago eskuratu, eta pixkanaka aurra hori erantzunak ematen hasten da. Orduan, presari gabe eta klabea da entzutea. Oso ongi, horrekin geldituko gara, Edurne. Bale, oso ondo. Eskerrik asko zure denbora eskintzeagatik eta hurrengora arte. Zuei.